Odei naiz, Azpitiarra naiz, da Karmelo Etxengaran dauzketu miek, bi ume, 3 eta 5 urte guk, eta Azpitiko igerilekun itet gana. Euskaraldiren parte hartu berdet, alde batetik, irutze zatelako, bai euskeraz dakigunak eta ez dakibenantzako kontzientzile pizteko aukera politika dela, eta bestetik, sumatzetelako ingurun igual, euskeri pixkat ez galtzen, baino gutxixo bezala etziten nahi dela, eta horri bultza bat emateko. Sumatzet igerilekune pixkat gutxixo aitzea ala euskeri, eta geure hartin langilik danok euskera zite dugu, eta ikaslikin saiatze geha. Matematek ez ulertzen, lelo pauzu betire euskera jotze dugu, eta gero pixkat galdu eta ikuste baldin badugu, orduan igual erderaz esplikatze jo, baina alden gehienin euskeraz. Euskeri egunerako tozunin, danin ibiltzet, esanet, bai familiekin, bai lagunekin, umiekin, lanien, danin gehien bat orokorrin euskera zitzitet. Eta ibiltzet, baina bai igual konfiantzazko ingurukin, lagunekin, umiekin tarteka bai, askotan ja ume zaharrarea zizat, ja ikaitziten, da arekin da pixkat baina igual bai gehiago kostatze zatela. Eta horregatik euskaraldi honetan, ikaldien izena emati pentsau izen dut, hor pausotxo bat ematetan, neure burukin. Ni hau bizi.